Zuzenean beinen azkenak zoazten ontzat, hortxe bigarren aukera. Mi luze! Mi luze! Aurrera! Mi luzeko eskuo! Ai, adarra joko! No, zei hau ingo. Ez joengo. Ondo jo, Mucho, bai. Usoa, larraitz. Ea, komoina lortzen dugun ba. Nor bidali du adimentxuk kartzelara? Adimentxuk. Kartzelara. Se. Jon Olivares, Telmo Irureta, Kika Monariz edo Ramon Agirre. Kika Monarriz. Kiki hor da? Ez. Jon Olivares. Kiki jubilo todavía. Hori Kike da, tu. Uli es raro. Milena gixio, kemina bai. Kika Monarriz. Adimentxuk, mesedez, Hori, argazkira, beratu bida. Hori Kika Monarriz. Hori Kiki Monarriz da, claro. Ene se entera honi. Bokala? Aurrera, entzun. Jose Luan aiak. Epa! Zeran, bota la cerveza que te sube la cabeza. Que te txube a la cabeza. Nola du izena, entzun berri dugun Jose Luan Aiak taldearen abestiak. Chebechita fresquita, pierdo la cabeza, vasito de chebecha edo bota ona chebecha. Chebechita fresquita. Bota ona txebetxa. Ez? Bai, ez. Bota ona una betxeta. Chebecha. Mari, una chebecha. Antio jugara que suce, re Dios. Pierdo la cabeza. La cabeza. Vasito de chevecha, Bai, igual bai. Vasito de chevecha. Bota una chebecha. Ondo. Yo bai. Hola izan behar da, tio. Bokala? Ez que beti ata esate, gehienak euskeraz ata editu, gehienak, normalean. Hirugarren errondara. Ze koloretakoa izaten da 8 zenbakidun bilarbola? Beltza! Beltza. Joder. Seguro? Beltza. Seguro? Beltza. Gorria, horia, beltza, urdina. Hori ez baso asmatzen, osea... Gorria. A ver, saltza inoz bilarren ibilio, Nik askot, baina ez dakit beltza da. Beltza, erdi Beltza, martzea, mitikoa, azken saltu erdana. Ja, ella zue hola itzein, bai, bakit beltza hor da hola, baina... Benekin sortzilla zanik, eta punto. Beltza. Bai. Oso ondo ekait! Ni ez nak. Tope hau. Bokala? Oier, ekaitz? Eskerrak bertoi horik ez dudan. Egan noa eta ezin dut. Lurreratu. Lurreratu? Askatu? Vale. Egan noa eta ezin dut begiratu. Bueltaratu. Ama, uba do. Ezin dut lurreratu. Ez, junintzai, barkatu. Junintzai. Lasai. Bai, junintzaizu. Amai bezala, junintzaizu. Bai, nahi bezala junintzaizu zuri, bai. Ekait da hostia, tio, listo dana indexea bizea. Ja, eta hau fai hau imar dezu, tio. Piskela, begiratu ez. Uso larraitz, entzun hau. Apatxe. Aha. Ona, zenbat adiz, entzun dugu apatxe hitza. Apatxe. Sei aldiz. Apatxe. Sei. Sei biderbi, amabi. 6 aldiz. 6 aldiz? Uste baiet. Apatxe. Bakoitzian, bakoitzian da sei aldiz. Apatxe. Da bi aldiz indabe. Aha. Claro. Nik 6 kontatu ditute bai. Orduan 12 aldiz egin du, ez? Apate, bai. 12. Apakaitz, Claro. Buru argila. Kaitz, makiabelo, sí. Fuerte gabiz gaur, fuerte. Dios. Bokala? Bixi beti, Eta bain baki. Oan ja bai. Lurreratu! Jarri zu txapela. Tan hunda hau txapela. Jarri kojine buru gain. Holasi. Eskerrak berti horik ez dudan. Bai, bakit. Egan noa eta ezin dut lurreratu.
Bai, horrek bai okazen zuen jo. Horre, bai. Komo dina, hori horretak aiten zat. M de máquina. Es que Cristo máquina zen. Ekaitz hori.